batera, gero bestera, zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Pailazo aldrebesena, mirrik irtena, barreta izekarako badukemena. Zoro txikita biurri, honelakoa da mirri, txiribitonekin beti, puilan kalkarri. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera, zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen batugu, berak apurtu, guk zuzena nahi batugu, berak okertu. Inongo grazirik ez du, guztiak lokatzen ditu, inor nahi badu aspertu, txirriri deitu. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera, zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Eguzkita hodeiak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagut orduko, lasaitasunariuko. Herri honetako inor, ez da aspertuko. Yepa! Alkalta zaila! Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera, zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Eskerrik asko zaila! Adiskideok, oso egun berezia dugu gaurkoa. Txirri, mirri eta txiribitonek agur esateko eguna. Ete! Zer? Txirri, mirri eta txiribiton xarrek. Beno, bai. Baina oraindik ez. Aixi potolon, saioa amaitutakoan izango da hori. Orain egin diezaiogun ongi etorria. Aurrera, txirri, mirri eta txiribiton! Kaixo, eta regete kaixo zaila! Arratsaldeon! Baina, non sartu dira mirri eta txiribiton? Epa! Zara gabeno! Hori da festa! Baina, zer baino zetan kera dao, kontxo! Epa! Iritsi da, asperuraren kontrako txertoa, mirri eta txiribiton! Mirri eta txiribiton! Oi! Mirri eta txiribiton! Oi! Mirri eta txiribiton. Aha! Oi! Mirri eta txiribiton! 40 urte daramatzagu elkarrekin lanean, eta oraindik ez duzue ikasi leku batean sartzean lehendabizi egin behar den gauza garrantzitsuena bertan dauen jendea agurtzea dela. Agurtzea! Arreske melon!
señora! Agurtuta. Burutik eginago edo, zer? Zer txiribiton? Mirri eta txiribiton. Ara, nik erakutsiko dizu. Entzun ondo. Leku batean ez dago zuek sartu zareten bezala arrapalan sartzerik. Lehen da bizi leku batera iristean, egin behar dena da, atean kas-kas. Begira, demagun leku honen atea hor dagoela. Albortan. Badakitan dagoela, bai, baina imaginatu, pentsatu hor dagoela. Hor dago, leku honen, areto honen sarrera, eta horri itxi eta lehen da bizi egin behar duzuena da, atean kas-kas jo, eta ondoren sartzeko baimena eskatu. Kas. Hori. Kas. Oso. Kas. Bai. Kas. Bai, ez ba. Jamon, Drakulon! Kai, sartzeko baimena emango? Mirri eta txiribiton, sartzeko baimena kanpotik esan behar duzue. Kanpotik. Sartzeko baimena kanpotik. Txiribiton, akzion! Kas. Kas. Askida, kas. Kas de limón, kas de naranja. Kas, kitxo. Txarbelon, dinosaurio. Kanpotik sartzeko baimena emango? Mirri eta txiribiton, ez duzue tutik ere ulertu, ez duzue deus ere ulertu. Kanpotik esan dudanean, kanpotik esan nahi dut, atetik, bertatik, ona etorri gabe, ez barrutik baizik eta kanpotik handik eskatu behar duzue baimena. Kontxo! Kas. Kas de manzana. Kas, kitxo. Kanpotik sartzeko Hori da. Baina, bai. Ez? Kas. Kas. Bai. Kos. Kas. Ginkas. Bai. Kanpotik barrura sartzeko. Baina, bai, orain. Kas. Kanpotik barrura sartzeko. Aizue Mirri eta txiribiton, baina sartu nahi duzue bai ala ez. Ez, orain guk ez diagu nahi, a fastidiarse. Ene. Zer? Dena ondo? Dena gaizki. Bai, bi kaska joiek azarratu egin dira, eta hoiek azarratzen direnean dena aldrebes ateratzen da. Eta lastima da, baina hemen zailan gaude gure azken agurra eskaintzen, eta zuek zerbait egiten ez baduzue, dana aldrebes aterako da. Kontxo! Lasai. Ea. Mirri! Txiribiton. Mirri! Txiriton, melokotón.
Supermirri izango da noski? Supermirri! Super txiribiton! Txirriputxi, txiribitonek eta biok, harrera beroagoa merezi genian, Exactamente! Gora txirri! Eta gora mirri eta txiribiton! Sagarra manzana, ikatza karbon, Mujer Andrea eta hombre gizon, Xanti, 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 txiribi, txiribitero, Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Ninak zue txirri, jakin zuta on, besteak mirri eta txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Ona entzuntzazue nire izena, nirrita munduko guapoena. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Tximpon. Hau dugu gure txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Tximpon. Atxaloiek zaila! Dino batera! sagarra manzana, ikatza karbon, Mujer Andrea eta hombre gizon, Xanti, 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 txiribi, txiribitero, Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Txiribiton, guk dagoeneko nahiko alan egin diagu. Orain guaxemak Facebook hankaz gora jartzera! Nola zuazte, baina nazazuen bakarrik, nirri txiritot, Ze uste duzue, asarra jarraitzen dutela? Ez dakizue? Baina, gero itzuliko dira, ez? Ez? Zer diozu? Atzean daude. Aizue zailatarrak, hemen atzean inor ere ez dago. Kontxo! Txirri! Zer! Txiribiton, baina non arraio sartu zarete? Ikusi duzue, nolako ikara eman diogun txirriri, nolako susto hartu duen. Badakizu zergatik? Kakatia delako beldurtia, beti itxurak egiten, plantak egiten, bera korajetsua dela, kementsua dela, baita zerare. Kakatia, ez alegia,
eta zuek ere bai, horren handian horren hipopotamogak da, kakatiak. Eta zuek ere uste dut horrela xabitzatela, Ez dakit ba, Ni ordea, mirri, oraindik ez da munduan sortu, mirriri, sustoa edo beldurra sartuko dionik, Ni Bob Esponja baina ausartagoa naiz, Frank de la Junglaren lengusu propioa, Ea, egingo dugu esperimentua. Zuek denok bat egin da, saiatu niri sustoa egiten. Ez du zuen lortuko. Ea, denok superbidorren kontra. Saiatu. Ea. Mesedez. Ega. Ale, Bob Esponjo. Gaur hemen Babukeriak. argi geratu da norden inguru hauetako izakirik koldarrena, Gezurra, Nik ezagutzen diat, ni baino askoz koldarragoa den izaki bat. Bai? Bai. Nor, etxiribiton? Pintxo txakurra, babolio. Ai, zui, Pintxo Junior ere oso kakatia da, Pintxo aipatu duzuenez, gure aspaldiko laguna aipatu dugunez, ze iruditzen zaizue denon artean bere kantua kantatzen badugu. Nahi duzue? Ea bada, Pintxo, Pintxo! Egi bat izten du jolastu nahi badu. Pintxo, Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, Pintxo, bere izena du. Pintxo, Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, Pintxo, bere izena du. Txuri beltza data, ez du koska egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Beltza data, ez du koska egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Pintxo, Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, Pintxo, bere izena du. Pintxo, Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, Pintxo, bere izena du. Mesedez, Mesedez. Txakurra ez, zerria, hoxe. Zerria. Ai, txirri pipi, nire bihotzeko laguna. Aitorpen bat errein behar diat. Esan lasai, badakiztu beti laguntzeko prest nauzula. Enuen mirriren aurrean esan nahi, baina berak esaten duen bezala, ni ere triste nago. Bai, gure azken emanaldia da Euskal Herri guztiaren aurrean, hemen zailan, eta hemendik aurrea, inor gehiago, gure publikoa gehiago ikusiko ez dugula. Pentsatzen hasteak, triste jartzen nau. Txirri, Bai. bihotzeko laguna. Tira, kontzertu mundial antolatuko dugu denon artean zure omenez. Eta tristezia kenduko dizugu,
Begira, nik doinu ezagun bat abestuko dut. Eta zuek denok, txirri, txirri, erantzungo duzue. Ados? Ea ba. La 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 la, txirri, txirri, la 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 la, txirri, txirri, la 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 la, txirri, txirri, la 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 la, txirri, txirri. Ederki egin duzue txalo bero batzuentzat. Ondo, ondo, ondo. Ondo baino hobeto egin duzue, Aizte, gauza bat egingo dugu. Orain benetako musikarekin egingo dugu, baina gogoratu txirriren omenez izango dela, Ea musika! Txirri, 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 txirri. Stop! Ni pinchar! Mirri, mirri. A ver, chiquillo. Mirri, mirri. Allá no. A ver, recuac. Mirri, mirri. Yo no. Mirri, mirri. Moñuña. Mirri, mirri. Baina zualtza iztu ezer izan behar zenute. Txirri, txirri. Ea denok. Hori da! Mirri, mirri. Deno batera, Mirri, mirri. Aska xabetu. Mirri, mirri, guapa. Mirri, mirri. Txiribitan! Gaizki, ari xarete? Bai eta bai! Bai, bai eta bai! Bai, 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 stop! Bai, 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 stop! Badaki txinibiton! Erdi bana egingo dugu! Lehenengo filako guztiek mok esango duzu, Ta gainontzekoek mirri, Ados? Musika!
zer da, Mirrita Txiribiton, baina zer respetu falta da txirri artistaren zat, mesedez? Zaborio, ki ba? Oh. Txibiton... Eka kanta prezioso bat egiteko entxaiatzen ari gintuan, izta? Abai, eta ze kanta prezioso, Mirri? Txibiton, ze kanta izango da ba? Ibixarako ero batekin, xoro gaitezen. Egia oso kanta ederra da hori. Aizuen, zuek baldakizue kauboiarena egiten, bakeroaren alegia. Nordaki, binda deno kauboi. Ea zaila? Gora! Ondo. Eta oioek nola egiten dute zaila? Aizak, Mirri, eta zailako tximuek nola egiten dute? Nola, binga denok tximu. Panorama hau ikusita. Zoro gaitezen! Ea txaloiak zaila! Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, hanor eta hemen. Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, hanor eta hemen. Horregatik, atera azkar barrutik, izkutuan den beste laguna. Inorez da pertsona bakarrata, gure baitan asmendua. Orain denok kauboi! Ea! Alta gara! Iapa gora! Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, hanor eta hemen. Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, hanor eta hemen. Orain denok oio! Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, hanor eta hemen. Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, hanor eta hemen. Orain denok tximu! Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, hanor eta hemen. Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, hanor eta hemen. Zer gertatzen da hemen? Norbait sustatu da seguro, Benetan? Lasai, ez da zer gertatzen, Nola? Aizu baina zer duzu Txiribiton? Zer? Triste zaudela zuen agurra delako? Txiribiton, debekatuta duzu triste egotea, Ez alduzu ikusten Euskal Herriko haurtxo guztiek asko maite zaituztela, ez da? Horixe maite zaitugula Txiribiton.
Ignacio eta Ixone, ara Txiribitonek eta biok, zer antolatu dugu! Ostatu nagusia, zerbizio esmerrato! Aizue, gure erretiroa dela eta krisia dela eta nola baitatera beharko dugu bizimodua. Beraz badakizue, zuen familietan ospakizunak dituzuenean, ona etorri! Eta ez dituzuenean, ere bai! Narratx, nabil da arratx, narraskerian nabil egun eta arratx, ni bezalako batek bilantxo bat ditu, hei! Lehenengo zikin dut ondoren garbitu, txispon! Txiriton, zein da gure leloa? Ez, babolio, txirri leloa duk, bai, leloa duk, babolioa ere bai, bezala, baina zein den gure eslogana esan nahi diat. Horixe, ostatu nagusia, zerbizio esmerrato! Kaixo, kara baixo eta kompainia. Zertan zabiltz? Ostatu nagusia! Mirrita Txiriton, ez didazu esango, ostatu bat antolatu duzuenik. Ostatu nagusia, zerbitzu esmerrato. Baina hori ezinezkoa da, Mirri. Zuen gana ez da inor etorriko bazkaltzera. Afaltzera etorriko dituko orduan. Ez da posible. Zueko zuen arratxak zer. Begira. Proposamen bat egingo dizuen, Mirri eta Txiribiton. Begira, ni izango naiz zuen lehenengo bezeroa. Eta ondo ematen badidazue, publizitate polita egingo dizue. Irekin hasi eskero, gaizki hasiko gaituk. Mirri eta Txiribiton, nik zuen onerako esaten nuen. Hoi zuentzat, master bat egitea bezala izango da. Esan, bai... Televiniño, bai! Quillo! Sukaldera, servizio esmerrato! Mirri! Tira, Mirri, eman buelta aulki honi mesedez. Aulkieri, buelta eman da. Mirri, nik ez du nahi, aulkiaren inguruan buelta bat ematea, baizik eta aulkia alderantziz jartzea, hori nahi dut. Kopila, ze kapritxo bereziak dituen, bezero honek. Horrela esaterako, Ez, Mirri ez. Aulkiari buelta eman da, aulkia maiari begira jartzea. Hain zuzen ere, onelaxe, gutxi gura bera. Hau nahi nuen. Servizio esmerrato! Aberki, eta orain, janariak zerbitzen hasiko. Stop, Mirri. Goi mailako ostatuetan, lehendabizi bezeroari karta ekartzen zaio, bezeroak aukera dezan. Bina, Txibiton, servizio esmerrato gure bezeroarentzako, karta! Baina ze karta klase da hau, Mirri. Pilas, barajako kartak, euskaldunak, Heraklio Fournier Gasteiztarrak, Ik, horietako bat aukeratu. Eta batek urrea ateratzen baduk, jaten emango diagu. Bestela, baraurik.
da karta klase hori nik nahi dudana. Karta da janarien zerrenda azaltzen dena. Ez didak esango, zuen ostatunetan onelakorik ez duzuenik. Ez. Ekarri bakarta. Ez. Ze harpa jo nahi didak, ala? Ez. Ekarri bakarta. Ez. Baina izaila da kartak hartzea. Ez. Ekarri bakarta. Ez. Ez. Mirri. Merri! Txirriputxi laxan. Ki ba piano, basano, eba lontano. Esan dia lehenago ere, ez zauke horrelako kartarik. Tira, ekarri zikera sopa arrunt bat. Txiriton zerbitzu ezmerratu gure bezeroarentzako, sopa! Txiriton, kontuz! Usaino du, bai. Sopa ederra. Baina, sopa honek kiskari egiten du. Mirri! Txiriton zerbitzu ezmerratu, sopa kiskari egiten di! Txiribiton, kontuz, txiribiton! Zuek akabatu nahi nauzue, ez da, Mirri? Ez, Txirriputxi, zaurituta utzita konformatzen gaitu. Eskatu beste zerbait eta gustura geratuko aiz. Zerbitxio ez mirriato daukazue zuek. Aragirik balduzue, okela. Txekor bat erosi berri diagu. Ekarri bada, aragi xerra. Txiribiton zerbitzu ezmerratu gure bezeroarentzako, aragi xerra! Baina zer da hau? Txekorretik geratzen zaigun bakarra, beste guztia Txiribitonek jandik. Zer, Txiribiton? Ai! Mirri, zerbitzu esmerrato, gozeak akabatzen nago eta oraindik ez dut deus probatu. Ba, duzue postrerik zikira? Etxeko natila! Ekarri ban etxeko natila. Txiriton zerbitzu ezmerratu, etxeko natila! Itxura hona dute. Mirri! Natila ustela dago hau oso txarra dago. Xoragarri xok. Oso txarra dago. Txiribiton, dastatzaile ofiziala iaiz. Dastatu? Oso txarra dago, kontxo! Txiribiton, zerbitzu ezmerratu. Oso... Mirri eta Txiribiton, ni banoa hemendik! Txirriputxi, oraindik ezin duk hemendik aldegin. Ire otorduari zerbait falta zaioketa. Ez du besteri nahi, naizta gratis izan da ere, bano! Hemen gratis ez zauk ezer. Txiribiton, zerbitzu ezmerratu, kontua! Kontua! Rajoiren bez eta guztiz! Zerbitzu esmerrato...
Zer bitxez merrato, mirri eta txiribiton utziko ditut nik, akabato! Tarian, taran, tarian, tarian, taran, tarian, tarian, taran, tarian, tarian, taran, taran. Ne. Ara gure zaharrek utzi diguten lardaskeria. Gezurra ematen du? Emirri eta txiribiton, hau dena garbitzen lagundu behar didazu, Dena txukun utzi arte. Ja. Nola? Agur, Aizue, agur, baina agur. mirri eta txiribiton mesedez. Txiribiton mesedez. Ai, mirri. Ai, txiribiton mesedez. Aizue, bikote. Ah. Naiz txirri! Begira, dizkideok. Bi kalamidade hauek izutzen lagundu behar didazue. Ados? Bai? Pentsatuko dute kakusain gaiztoa naizela eta susto galanta emango diet. Kakusainen usain txarra ere jarriko dut. Ea. Ea. Aixue, ez dago eskubiderik, Behin zailara bisitan etorriko, eta ala trumoiak, ekaitzak euria, desastre! Arrasoi potolon, hemen kakao saia dago, Eta ni badaki zein izan den, Asier Puxkarrero! Ferruez! Arratsaldeon, mirri eta txiribiton, potolon. Txirri, baituta daukat intxortako mendian. Eta nik agindutako guztia bete beharko duzue? Zuen lagun, zuri nazkagarria berreskuratu nahi baduzue. Bestela, ez duzue txirri, inoiz berriro ikusiko. Barkatu, nola ez dugula txirri inoiz berriro ikusiko? Potolon! Juhu! Mirri eta txiribiton! Pizporre gutxiago, Bestela, txirrirekin batera, intxortako kobazulora eramango zaituzte. Kakusino, zer egin behar dugu? Ekarri dazue, aulki eder bat nik lasai atxeden erdezaren. Bish, tirititin, titin. Bat, bi, eta hiru!
Euli bat! Helikopteroa! Akaba ezazue! Carmen eta Txiribiton akaba ezazue! Aizea behar dut, aizea. Emairazue arnaz apur bat. Anda, Txiribita. Anda, berri. Anda. Mesedez, mirrita Txiribitan, ez diliteke. Kakusain bera ere desesperatuko zenukete. Zera, baina txirri duk eta eskakusain. Lasai Txiribitan, badakit txirrispion nola suspertu. Txirrispio moñoño. Baina iaiz eta inguru hauetako artistarik handiena ez da? Benetan? Bestela ez da animatuko. Benetan? Noski! Eta argi eta garbi usteko, horixe aldarrikatzen duen kanta egingo dugu denok batera. Badakit. Paristik natorren artista bat naiz ni! Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik atorren artista bat gaixi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. danborra nik jotzen dut. Prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik atorren artista bat gaixi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. biolina nik jotzen dut. Tiriri, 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 prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik atorren artista bat gaixi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. turutan nik jotzen dut. Tururu, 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 tururu. Tiriri, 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 prom, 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 pom, prom, prom, prom. Jopelas, hau da txesaguria dudana. Importa zezu hemen egiten ba... Hemen. Hoize, hemen zein dut, Hemen txesaitegatik ere ordaindu behar da. Kaixo mirri, zer? Nire azken asmazioarekin liluratuta ez da? Komuna asmatzeare. Hau ez da komuna, mirri. Hau nire azken asmazioa da. Txirri maton. Argazki makina automatikoa.
argazki makina, Madein Korea, ziur. Ez da Korearra. Euskal Herrian burutua egina eta bukatua dago. Baina ez da argazki makina arrunt bat. Entzun ze virtute dituen. Begira, bat. Martin Parrat. Nire makinak 3 segundutan egiten ditu argazkiak. Bat, botoia sakatu, bat, 2 eta 3 kontatu eta ale hop, argazkia bizta. 2. Martin Biurri. Nire makinak ez ditu argazki arrunt txikiak egiten ez. Argazki liluragarriak, ederrak eta batez ere, haundiak egiten ditu honelako haundia. Eta 3 kolkoa bete diru. Nire makinak doain egiten ditu argazkiak. Ordaindu gabe, gratis de balde, xosik ere ordaindu gabe. Ikusi nahi alduzuen nola da bilen? Bai, ikusi eta ikasi ba. Begira, lenda bizi lehiatilaren aurrean eseri. Ondoren, zeure aurpegirik onena jarri, botoia sakatu, eta kontatu nirekin. 1, 2 eta 3. Oh la la! Zeinen dotore atera naizen. Ikusi nire argazkia. Erre Konstantinopla, txirriputxi. Justin Bieber ematen duk. Ba, Mirri, nola da bilen badakik, beraz, hor daukak aukera ikere argazkia ateratzeko. Bitartean ni zailako lagun bati hau opari egitera noakio. Gero arte! Ikusi duzu, Dita batea handia, erondaba. Tenaz, txiroki bezalako zozomikote plastamaria, nolako edarratera duen? Ni nahizen moñoño eta preziosoarekin, naizue. Nola terako nauen, Zoragarri. Ea, badakin dola egin beharren, Aurreneko gauza, hemen, horrela eseri behar da, ezta? Horrela, orduan. Horrela. Banekien, zuen gaitasuna probatzekoaren nintzen, Horrela. Botoia sakatu. Eta orain, 1, 2 eta 3 kontatu. Txirrin askagarrizik inozon horrek berriro ere ziria sartu dit. Bai, nire eguneroko pilates saioan ari ninduan. Txiribiton! Ara, nire asken asmazioa! Mirri maton! Bai, horre bestela jartzen dik, baina akaz fotografikoa duk. Zango dian nola bilen? Argazki makina berezia duk, argazki handiak ageratzen ditik. Bere alako batean, 1, 2 kontatu eta listo. Eta doan xosik ordaindu gabe. Aterez, probatu nahi? Segi. Hau ikustekoa izango da, Ziretonek, 1, 2 eta 3 eta potodon. Potodon izango da. Jarri, sakatu. Oi, eta bain, 1, 2, 3 eta potodon. Potodon? Oh, Txiribiton! Zeinen dotore atera izen! Atletikeko izarra dirudik. Fernando Amorebieta, bera. Dotore, polita. Ze Mirri, eta ik ez aldaukak argazkirik. Ni pentsar. Baina Mirri, honelako aukera izan eta aprobetxatu nahi ez? Txiribitonei, atera dio, ba? Lehenago izango zen nire akaz bat, agian nuen ondo sakatuko botoia? Txiribiton, Amorebitaren antzarekin atera badu,
Ni gutxienez, Ander Herrera bezain moñoño aterako nahu, ezta? Probatuko dut? Bai. Ai, ez dakit ba, berriotxu seguria datorkit. Egingo aldut argazkirik. Eta ateratzen bada, moneta. Egingo dut. Eta hiru kontatu eta espareko makurtu. Mirri, zen dotore... Begira, Txiribiton. Zein guapo atera den, Mirri. Moñoño eta prezioso atera naiz. Bai, Mirri, ia izen bezalako xia. Iguala. Noski, hain naiz fotogenikoa. Bai, oso fotogenikoa. Batez ere belarriaren partetik. Begira Mirriren erretratu berria. Astoaren abiada, arre asto denok. Astoaren abiada, arre asto. Vitoria, hau arrantza dotoria. Vitoria, hau arrantza dotoria. Triste nago. Mirri, ez duk horrela jarri behar, motel. Triste nago. Mirri, txantxa bat besterik ez duan. Txantxa? Hori bai, txantxa naskarri eta zitala gainera, Beraz, hemen gaudek. Euskal publikoaren aurrean gure eskin agerpena egiten, eta zuek arro eta moñoño agertzen zate denean, irabazte eta irabaztun. Dena ondo atratzen zaizu eta Mirri zer, Mirri dena gaizki atratzen zaizuk. Denetan galtzaile, ze oroitzapen izango dute Euskal Haurtxoek Mirriren gandik, Galtzaile bat naizela, dena gaizki atratzen zaidala. Triste nago. Mirri, mesedez, zen nolakoak esaten dituzun? Ez dut horrelako baldarkeriarik berriro entzun nahi. Mirri da munduko pailesorik moñoñoena, eta beti izango da horrela. Zigur? Bai noski, Mirri, bai noski. Mirri, euskaldun guztiek zure oroitzapen ederra izango dute. Eta gainera, etzarete guzti joango, horrezko jatorrak utziko dituzue. Juniorrak. Eta pentsiorik izango aldugu, krisiaren kontunekin ez dago bat ere garbi, Mirri, ez ondatu nelako momentu zoragarri hau. Horixe, ez da dira inoiz zuen abestien hotxea isildu Euskal Herrian. Agur bihotzeko lagunak. Agur, Txirri, Mirri eta Txiribiton. Egia da, Mirri eta Txiribiton, ez dugu triste egon behar. Gu erretiratuko gera bai, baina hemen gelditzen dira gure gaztetxoak. Eta haiek izango dira aurrerantzean benetako Txirri, Mirri eta Txiribiton. Konprome, Eta gu izango baituk Txirri, Mirri eta Txiribiton xaharrak, baina pentsioarekin, Mirri, ez bukeriak esan. Eta horren ordez, pentsatu zein izan diteke gure amaierarako, gure azken kanturik aproposena. Beraz horretan ez zago dudarik, zein izan da, 40 urte hauetan gure ginkizunik garrantzitsuena eta printzipalena.
Horixe, Txiribiton, barre egin eraztea. Horixe, beraz, horixe kantatuko dugu, denok zuek ere bai, Barre egin! Lotsarik ez dugu barre egiteko, hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko, Espainiak zabaldu, Azaiak puztu, hotzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Lotsarik ez dugu barre egiteko, hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko, Espainiak zabaldu, Mazaiak puztu, hotzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Aizue, baina honek benetako agurra, benetako despedida izateko zerbaiten falta du, ezta? Zer gai falta du, bai, zer? Altza Felipe! Altza Felipe! Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai, Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai. Libertadea eskatzen diogu, herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera gaur garagu ona etorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Esusto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara urrengo batean. Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai, Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai.